denoi. Zehozer harina egingo dugu eta ekarpenak egin nahi badituzu edo horrelako komentario edo parte hartzea, eskertuko nizuek ere bai. Ados? Orduan, esandakoa, gaurko hitzaldia ziklo barrenean dago. Hortaz, orokorrean egin diren gauzak haziketa edo hazkuntza pertsonalaren ingurukoan direnez, gaurkoan ere, ikuspuntu psikologo batetik edo nik hezkuntzan egiten dut lan, hortaz heziketa hori hezkuntzaren munduan ere sartua naiz, eta emango diogu hasiera. Ados, helburuak edo, orokorrean emozio edo orain hain modan dagoen adimen emozionalaren inguruko zenbait pintzelada ematea, egia da gai hain sakona izan da eta hainbeste gauza egonda ezinezkoa dela horrelako saio batean dena lantzea, baina bai jakitea eta zuek ere hezkuntzako langileak bazarete edo arlo sozialeko langileak bazarete edo askotan interesa izateagatik igual ezaguna izango duzue adimen emozionala eta emozioek gure bizitzan duten garrantzia, eragina eta horiek nola landu, identifikatu, erregulatu alditugun, ahalik eta bizi kalitate hobea eraman ahal izateko. Horrekin batera zer nolako eragina duen pentsamenduak gure emozioen kudeaketan eta emozioen ezaugarri nagusi batzuk ere horrelako zer nolako sailkapenak daude eta ikusiko dugu pixka bat zer nolako funtzio betetzen duten eta nola erregulatu alditugun. Ados? Hitzaldiaren oinarria hiru arlo nagusi hauetan fikatuko genuke, alde batetik esan dugun adimen emozionala eta horrekin autore ezberdinak ere badira, baina Daniel Goleman dugu behar bada ekarpen nagusiak egin dituena, orduan batuko ditugu bere zenbait ideia nagusi. Horrekin batera teoria sistemikoak eta nola azkenean gu gizaki sozialak izan da eta harremanak gure bizimoduaren oinarri izan da, zer nolako sistemak osatzen ditugun, zer nolako azpi sistemak ere bai, eta horietan nola mugitzen garen edo zer nolako harreman eta erlazio ezberdinak sortzen ditugun. Egia da teoria sistemikoek bereziki giza komunikazio teorietara egin dituzten ekarpenak ere ikusiko ditugu eta horrelako beste ideia nagusi batzuk. Eta azkenik, programazio neurolinguistika esaten dena, horrek ere zer nolako aukerak ematen dituen ditugun joera edo tendentzia batzuk aldatu eta ahalik eta malgutasun gehienez egokitzeko bizimoduan edo gure funtzionamenduan edo gure ekintzetan. Gero ikusiko dugu nola pentsamenduak, emozioak eta ekintzak harremandurik dauden eta horiek nola kudeatu ditzake. Esan dudan bezala, zuetako askok ezagutuko dituzue inteligentzia edo adimen emozionalaren autore nagusiek esaten dituzten edo ekartzen dituzten abantaiak edo proposamenak edo onurak horien artean hemen batzuk azpimarratu nahi nituen. Alde batetik autoezagutza edo autokonsientzia edo pertsona bakoitzak beregan egin dezaken hausnarketa eta horren inguruan gero zer nolako aldaketak edo ez egin nahi dituen. Orduan baita horrek erabakiak hartzeko momentuan zer nolako garrantzia duen. Errendimendua ez bakarrik lan edo maila profesionalean, baizik eta harremanetan ere bai, baita maila pertsonalean ere bai, nola hobetu dezakeen horrek. Estres, urduritasuna eta antsietatea kudeatzeko, baita tristura hor beste emozio, oinarrizko emozio ere bai. Harreman intrapertsonalak, pertsona arteko harremanak hobetu, empatia garatuta. Oreka pertsonala eta ongizate psikologikoa, garapen indibiduala sustatu, edo norbere asmo eta erronkak lortzen lagundu, motivazioa bultzatuta. Eta hor ere ikusten dugu PNL edo programazio neurolinguistiko horren oinarri bat automotivazioa lantzea eta horrek nola lagundu aldigun proiektuak edo erronkak lortzea.
Ados, orduan ikusten dituzuen hauek guztiak englobatu alditugu hitzaldia ezberdin hauetan edo antolatu diren ziklo hauekin. Bai guztiek badituztelako helburu berdinak. Ados, eta hemen, Goldmanek inteligentzia emozionala norbere ongizate mental eta gainontzekoekiko harreman egokietarako giltza da. Bai, jakina edo askok ezagutuko duzuen bezala. Hemen, sailkapenen artean teoria asko dago eta sailkapen ugari gai oso zabala delako, emozioen inguruan sortu direlako, teoria, eztabaidak. Orokorrean, sailkapenen artean, hau erabiltzen da, gogoratu emozioak ez direla ez onak, ez txarrak, emozioak dira, eta funtzio bat betetzen dute, ez ona ez txar, baizik eta egon behar dute. Egia da, sailkapen batek, edo sailkapen orokor batean, bai jartzen ditugula positiboak direnak edo negatiboak direnak. Hau da, ni nola sentituan nahi zen emozio batekin. Egia da, postasunaren aurrean denok dugula, ongi manejatzeko eta ongi sentitzeko joera edo identifikatzen dugu modu erraz batez, egia da gero beldurra edo lotxa edo tristurarekin sentimendu negatiboagoak sortzen direla eta orduan horregatik kontsideratzen ditugula emozio negatiboak. Baina jakin hori, ez direla ez onak ez txarrak, baizik eta positibo eta negatiboa sentitzen dugun hori ikusita. Bestetik, oinarrizkoak eta bigarren mailakoak edo gainontzekoak direnak, oinarrizkoen artean ere teoria ezberdinak, 4, 5 edo 6 ote diren, orokorrean, 4 oinarrizko emozio aukeratzen dira, poztasuna, beldurra, tristura eta haserrea. Nazka ere beste batzuk sartzen dute talde honetan, baina orokorrean 4 hauek izan ohi dira lantzen direnak gero ikusteko hauen zer nolako funtzioak dituzten eta zer nolako ekintzak izan alditugu. Eta gero bukatzeko estatikoak, sozialak eta instrumentalak, beste sailkapen mota bat, estatikoak orokorrean zerbait ikustean edo zer sentitzen dudan, zer nolako zirrara sentitzen dudan, sozialak harremanetan piztu aldiren bestelakoak, edo instrumentalak segun eta zer nolako funtzioa duten. Hemen orduan ikusten ditugu zeintzuk diren 4 bloke nagusi horiek, zer nolako egoera eskaintzen diguten, esan nahi dut. Baldin badugu postasuna egia da bizitzen dugula modu positibo batez eta zeozer ikasteko aurrera egiteko aukera moduan. Tristura argi eta garbi galera bat da, galera hau izan daiteke mota ezberdina, bai fisikoa, materiala, pertsona bat galtzen baldin badugu, herrialde bat uzten baldin badugu, eta orduan tristurak beti atzean duena da galera bat, zeozer galtzen dugulako. Amorrua zailtasun baten aurrean gure burua ikusten dugunean, hor frustrazioa, impotentziaren ahaztu daitezke, haserrearekin. Jakin, zailtasunek beti ematen dutela ikasteko aukera, baina egia da momentuan lehenengo sentsazio hori, haserrearena, amorruarena, zailtasun bilakatzen dela, eta beldurra arrisku baten aurrean sentitzen duguna. Eta orduan nola, babesteko korputzak egiten duen joera gainera, babesteko hori, bada arrisku baten aurrean alerta sortzen delako, eta orduan instinto horrekin gure burua babesten dugulako. Orduan, gero hor, aktibazioa egia da argi dagoela beldurrarekin, arrisku horrek eramaten gaituela babest edo gure gorputza zaintzera. Amorruak fokalizatu egiten du eta orduan haserre guztia hor txiki gelditzen den une batean edo eremu batean zentralizatzen da. Tristurarekin ere biltzea lortzen dugu, babest moduan, eta aldiz postasunarekin tendentzia zabaltzekoa edo irekitzekoa edo ateratzekoa. 4 hauekin gero ikusten dena zer nolako ekintza konstruktiboa edo eraikitzailea izan dezakegun, eta postasuna dugunean probesten dugu aukera hori. Aukera bat daukagu eta probesten dugu eta ateratzen gara, eta hori da, probesten baldin badugu postasun hori, horrek esan nahi du, ari garela egiten erabilpen egoki bat.
gehiegizko postasun horrek ere kalte egin aldigu. Esan nahi dut, emozio guztiek, esan dugun bezala ez dira onak ez txarrak, beti ere ein edo maila egokian erabiltzen baldin badira. Esan nahi dut, tristura beharrezkoa da, ona da eta egokia da tarteko maila batean, haserrea ona da eta egokia da tarteko maila batean, eta postasuna ere bai eta beldurra ere bai. Gehiegizko beldurrak kaltetuko nau, baina gehiegizko postasun batek ere bai, eta behar bada edozein erokeria egiteko kapaz izan naiteke horrelako maila euforiko batean baldin banago. Kontrako arloan ere bai, gehiegizko tristura sentituko banu, horrek ere gorputza edo pertsona hil dezake barrutik. Orduan, esan dugun hori, beti onak edo txarrak mailari begiratuta beti onak izango dira maila egokian baldin badaude. Esan dugun ekintza konstruktiboen artean, tristurak emango digu superatzeko edo gailentzeko aukera, ongi erabiltzen baldin badugu tristura hori, amorruarekin berdin, zailtasun hori gainditzen baldin badut, zeo zer irabaziko dut, zeo zer ikasiko dut, eta aukera moduan biziko dut, eta beldurrarekin ere bai, saiestuko dut edo ebitatuko dut beldurra, beti ere modu egoki batez erabiltzen baldin badut. Kontrakoa, ekintza suntsitzailea bilakatu daiteke, horrelako ezaugarri ere bilakatzen baldin badut. Postasunarekin astoratuta eta ihes egin dezaket, tristuran, biktimismoan erori, anklatuta geldituta baldin banago eta ezin atera, naiz eta galera bat izan, jakin tristurak prozesu bat, galerak prozesu bat duela eta hori gaindentzen baldin badut, berriro ongi sentitu naiteke, hor anklatuta geldituta, biktimismoan erori eta horrek ez dit aurrera egiten lagunduko. Amorruarekin eraso edo gortizkeria bilakatu eta beldurrarekin blokeoa edo tentsio maila desegokia. Orduan hauek dira gutxi gora bera lau emozio horiekin egiten den azterketa. Orduan galdera hori zer erabilpen egiten dut, eta norbait lagundu nahi badut emozioen erabilpen horretan, jakin behar dutea zer edo nola erabiltzen duen. Eta hori da askotan falta zaiguna, jakitea nola pertsona batek ere sentitzen duen hori, nola lagundu aldiegun identifikatzen eta nola lagundu aldiegun hortik ateratzen edo horri buelta ematen. Hori da zailena, oraindik ez dugulako identifikatzeko joera. Egia da emozioen gaia ez dela hainbeste landu eta orain naiz eta pilpilean dagoen eta geroz eta informazio gehiago dugun oraindik falta zaigu jakitea nola identifikatu eta hori nola atera. Edo beste pertsona bati nola lagundu. Ze askotan nahastu daitezke nik ditudan gauzak beste pertsona batek dituen horiekin. Hemen ere ikusi ditugun lau oinarrizko emozio horiek ongi kudeatzen baldin baditut, lasaitasuna eta osotasuna lortu daiteke, eta orduan horrek eramango gaitu ongizate pertsonal horretara. Eta gero, behar duguna da jakin ze baliabide edo ze aukera edo ze tresnak izan alditugun guk hori regulatzeko, ze hau guztia egin behar dena, orain teoriatik praktikara pasa, eta hori da askotan falta zaiguna, eta horregatik askotan behar dena da lan pertsonal hori jakiteko ze zailtasun ditudan, benetan zer nola identifikatzen ditudan, edo zergatik emozio batzuk ezin ditut ongi identifikatu edo ez naiz ongi konektatzen, edo horrek behar du horrelako prozesu eta eduki tresna ezberdinak esateko, honekin horrela manejatuko naiz edo beste honekin, baina hori prozesu luzea eta teoria ezberdinak daudenez, mila aukera lanketa hori egiteko eta ikasteko. Tekniken artean, askotan erabiltzen dena termometro emozionala, eta honekin, identifikatu behar da. Identifikatu ahal izateko emozio bat jakin behar dut zein den bere izena, lehenengo gauza izena jarri beharko diot, bestela ez da
ez da existituko. Behin izena jarrita, jakin behar dut zein intentsitatearekin sentitzen dudan, eta bestetik non eta nola sentitzen dudan. Bai, emozio guztiak gorputzean ez dira berdin sentitzen, orduan, kudeatu behar dugu eta ikasi behar dugu gorputzean begiratzen, gorputzari entzuten, askotan ez dugu denborarik. Eta askotan gabiltza korrika, presaka eta ez dakigu geure buruari galdetzen zein nolako emozioa sentitzen dudan. Ez bakarrik lau hauek, gero zehaztu genezak eta lau multzo hauen barruan sakondu eta identifikatu beste asko. Baina bereziki hauei hori ze izen jarriko nioke, ze intentsitate jarriko nioke eta nola sentitzen dudan barruan ikusi eta aztertu. Eta horretarako, hori esan duguna sentsazioa, intentsitatea eta izena. Hasieran behintzat jakiteko, eta behin hori identifikatu dudala, orain bai galdetu aldion nire buruari, eta orain zer egingo dut honekin. Amorrua sentitzen baldin badut, kontua ez da amorrua ez sentitzea, eta hori da askotan ere ume txikiekin edo lagunekin, ez du ez haserretu edo ez ezazu hau sentitu. Emozioak ezin dira ukatu, baina galdera bai zer egin dezakezu honekin. Nola eman aldiozu buelta. Min egiten baldin badizu, izan tristura, izan beldurra, izan edozein emozio, min egiten baldin badizu, zer egingo duzu orain honekin eta nola emango diozu buelta. Eta orduan hor bai da emozio horretan sakontzea, emozio horri begiratzea eta saiatzen hori regulatzen eta hortik ateratzen. Horretarako estrategia ezberdinak daude, baina behintzat lehenengoa ongi identifikatu eta jakin nola dagoen nire gorputza. Behin konstiente egiten dugula, bada lehenengo pausoa. Inkonstiente den hori, konstiente egiten baldin badugu, prozesuari bidea irekiko dio. Hemen, adibide moduan, adibidez, berotasuna edo izerdia edo bihotz taupadak horre lehenengo sintoma horiek. Goazen behintzat, sintoma horiei erreparatzera. Gero, ikusiko dugu zer egin dezakegun. Behar bada erlajazio teknika bat beharko dut, edo ura edan, edo nik ez dakit. Gero teknika asko, bigarren pausua, baina lehenengoa zer sentitzen ari naiz, eta nola sentitzen ari naiz, zer nolako mailan. 6 batean, nahiko eramangarri, 9 batean, haizu, behar bada larrialdietara joan beharko dut. Ulertzen orduan lehenengo gauza, erreparatu eta guazen izen ipintzera. Kasu honetan, urduritasuna da, guazen zer egin dezaket urduritasun honekin, edo nola sentitzen dut. Beti sentitzen dut horrela, gogoratzen dut lehen ez nuela horrela sentitzen, orain bai, zer gertatzen ari da. Izan daitezke beste galdera batzuk, baina lehenengo gauza, zer eta nola sentitzen ari naiz emozio hau. Horrek irekiko digulako bidea gero erregulatzeko. Hori, galdera orduan askotan, zer gertatzen zaizu, gaizki nago bai, baina eta zer gertatu da? Eta hor gaude gertakarian, zer razionala, hau gertatu da, hau esan dit, zuk zer esan diozu, eta nik alde egin dut. Eta hori guztia ekintza, baina hori guztia ez da emozioa, ez da, emozioak hor jarraitzen du berdin, zuk alde egin duzu eta gertatu daiteke, bai, alde egin dut eta lasaitu naiz, bada teknika bat, baina berez ez diozu emozioari erreparatu. Bai, eta askotan gertatzen zaigu nahi dugula emozioa landu ume txikiekin. Zer duzu txiki, gaizki nagoa, eta zer gertatu da, kontatu. Ez dakit nor, nao, eta izan daiteke hor gertakariari erreparatzen diogu, pentsatuta horrela laguntzen diogula emozioan. Eta bai, bada, baina haratago joan behar dugu, eta esan, zer egin dezakezu orain amorro honekin edo tristura honekin. Eta horrela bai lagunduko diegu, prozesu horri buelta ematen, identifikatuko dute errazago. Non sentitzen duzu, edo beste pertsona batek norbait jotzen duela, edo amorru, eskuetan eske sentitzen dut jotzeko gogoa. Kontua ez da izango ez sentitu hori, eske norbaitek hori sentitzen baldin badu, jakin behar dugu orain zer egin, desde luego zenbat eta gehiago ukatu, orduan eta gehiago reforzatuko dugu hori ere bai. Orduan, historia ez da ez ezatzu hori sentitu edo, baizik eta nola lagundu aldizut, eskutan duzun amorrua edo malkoetan duzun tristura horrekin nola lagundu aldizut. Zuri zer egiten dizu hon? Ze gero ere, hor bakoitzak izan ditzaket teknika batzuk edo truko batzuk, baina geroz eta aukera gehiago eman eta zer uste duzu
lagundu aldizula emozio hori kudeatzen. Bueno, guazen ikustera nola bakoitzak ere bere erramienta tresna hori guztiak joango da eraikitzen eta sortzen. Bai, horretarako guztiak, bueno, praktikatu behar da. Baina aldaketa ematen ari da eta geroz eta arreta handiagoa jartzen diogu emozioari, egia da, baina oraindik falta zaigu sakonetik sartzea. Ze batzutan erreparatu nahi diogu haserreari, bueno, venga, zer gertatu da eta entzuten, eta egia da entzuten gertakaria. Baina gogoratu behar dugu hori oso arrazionala dela. Oraindik joan behar dugula beheraino eta esan, baina nola sentitzen zara triste? Eta non sentitzen duzu tristura hori? Eta zer egin dezakezu horrekin? Pues niretzat baliagarria hau da, zuretzat agian ez edo orduan ikusi. Bueno, eta gero hor beste teoria horietan askotan esan dugun pertzepzioak eta esan dugun pentsamendu hori zer nolako eragina duen emozioetan, bueno, argi izan behar eta horrek guztiak bateratuta ekintza bat edo erreakzio bat sortzen dutela, argi izan behar dugu hori guztia aldatu daitekela. Eta naiz eta lau bloke horiek izan, horiek guztiak erabili ditugu modu positibo batean. Horretarako lehendabizi pentsamendua ongi jorratu behar da eta ongi landu behar da horiek lagunduko diotelako azkenean emozioak sortzeari. Orduan, bueno, jakin behar dugu ni naizela azkenean nire pertzepzioaren arduraduna, nik ikusten ditut eta nik sentitzen ditut segun eta nik nolakoa naizen eta segun eta nik zer begiratzen dudan, jakina nire pentsamendua, nik ere nire pentsamendua landu dezaket eta hasiera batean gauza negatibo bat izan daiteken hori positiboa bilakatu eta aukera moduan ikusi eta esan, egia da, aukera bat izan dut, orduan, bueno, pentsamendua hor ezberdina izango da eta sortzen duen emozioa ere ezberdina izango da. Hortaz, ni naiz gero sentimenduen arduraduna, emozio hori gero nola baloratzen ditudan eta nola interpretatzen ditudan ere aldatu dezaket eta hobetu dezaket. Jarrera eta portaeren arduraduna ere bai, noski, erantzunkizun bat dudalako horietan. Horiek gero eramango naute izaera eta ohitura bat sortzera. Nire printzipio eta baloreen arduradun izango naiz, nik horiek aldatu ditudalako. Behar eta nahiak ere bai, eta nire asmoen arduradun ere bai. Eta horiek guztiak motivazio maila egoki batekin lagunduko didate aurrera egiten eta ditudan erronkak betetzen, bai eta esan dugun ongizate pertsonal hori betetzen. Eta orain bai gustatuko litzaidake, bueno, emozio bakoitzarekin horrela gauzatxo batzuk, beldurren atzean aukera bikainak ezkutatzen direla, hau argi eta garbi beti zailtasun bat baldin badago, beldur bat edo hori beti zenbat eta aukera moduan bizi, orduan eta ikasketa hobea ateraldugula hortik. Osko gustatu zitzaidan eta ekarri nahi nuen. Haserrearekin, Aristotelesek esandako beste aipamen hau egin nahi dut. Edonor haserretu daiteke, hori gauza erreza da. Baina pertsona egokiarekin, maila egokian, momentu egokian eta modu egokian haserretzea, hori egia esan ez da hain gauza erreza. Eta, egia da. Bai, egia da. Gustatu zitzaidan eta, ongi eta zuzena da haserretzea. Askotan txikiei edo ikasleik, ez da haserretu bai, haserretu gauza batekin ez bazaude ados, guri ere gertatzen zaigulako, eta egia da, eta haserretu behar dugu, hori da gure funtzionamenduaren oinarria, baina egia da ikusi behar dugula nola haserretzen garen, eta desde luego oinarria guztiak betetzea zaila da, baina lortu daiteke eta polita orduan modu honetan haserretzea. Zaila, baina eta gizarte honetan, zer esanik ez, amorru maila handiagun haserre honetan, gizarte honetan, baina tira, polita iruditu.